Zehazki, COVID-19aren krisi soziosanitarioaren eragina Arabako Errioxako mahastizaintza eta ardogintzaren sektorean larria izaten ari da. Salmentetan, berakada handiak gertatu dira, ostalaritzako ezarritako neurri murriztatzaileek edo oreka kanalaren itxierak eraginda. Gainera, zonalde batzuetan, kalteak eragin dituzten zenbait ekaitz eta mahastien gaixotasunak agertzearekin lotutako arazoak izan dituzte. Ostalaritzaren itxierak sektorearen egoera larriagotu besterik ez du egin. Hau da oraina, baina horreko egoera ere ez zen idilikoa. EH Bilduk aurreko legealdian ere, ardogintzari buruz hitz egin zen bakoitzean, Arabako upategi txikiek pairatzen duten babes falta salatu zuen. Behin eta berriro. Familia upategientzako diru laguntzak eskatu ditugu, behin eta berriro. Eta laguntzak badaude, jakina. Baina ez dira behar bezala banatzen. Nire lehen ekimena, Arabar Errioxako upategie jasotako diru laguntzei buruz izan da. Sektorearen egoera ikusita eta aurrekariak ezagututa, azkenengo bost urtetan Eusko Jaurlaritzak emandako diru laguntzak nola banatu diren jakin aztertu nahi genuen. Erantzuna jaso genuenean, aho bete hortz gelditu ginen. Datu eskandalagarriak ziren. Hori dela eta, hori gutxi izango balitz, dirutza hauek jasotzen duten dituzte makroupategi batzuk, euren langileak lan hitzarmenik gabe mantentzen dituzte bi urtez. Arabar Errioxako ardoa egiteko kanpoan erositako mahatza erabiltzen dute. Jokaera guztiz eredugarria, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzak zer egiten du? Pues, jokaera eredugarria hau saritu, argi gelditzen da zenbakiak ikusita. Oraindik informazio eskaeraren erantzuna jaso gabe, legezbesteko proposamen bat errotatu genuen. Oraindik ez da eztabaidatu. Horren bidez, diru laguntzen banaketan mahatzaren erosketan bidezko prezioak ordaintzen direla bermatzea lortu nahi da. Baita, Arabar Errioxako ardoak bertan hasitako mahatzarekin ekoiztea ere. Uste dugu baldintza horiek ezinbestekoak direla gure ardoaren trazabilitate soziala bermatzeko. Baina datuak ezagutu eta gero argi dugu horrekin ez dela nahikoa. Arabar Errioxako familia upategiek eta upategi txikiek diru laguntzak behar dituzte, eurentzako diru laguntzak. Ez dute mundu osoan zehar saltzen duten multinazional erraldoi batekin lehiatu behar. Laguntza lerro berezituak behar dituzte, bizirik irauteko. Urtero, 20 upategi inguru desagertzen dira Arabar Errioxan. Azkenengo hiru hamarkadatan 400 itxi dira. Hauek dira eskualdearen bizitza ehuntzen laguntzen dutenak, landa eremua garatzen dutenak, Arabar Errioxako bizimoduaren ezaugarri direnak, eta ez besteak. Badakigu makrupategi horietako batzuk oso famatuak bilakatu direla, eta turismoa erakartzen dutela, ukezina da. Baina eskualdeak behar duen eredua bestelakoa da. 13.000 pertsona bizi dira ardogintzatik, 1.000 familia. Zer gertatzen ari da? Ez aldira horiek babestu behar? Guk baietz uste dugu eta horregatik aurkeztu dugu gaurko interpelazioa.